Ikasturte berriarekin batera, MU Telebistan ere bueltan gara. Han Alberdi naiz eta aurten ni izango naiz bertako kazetari berria. Kurtsoari hasiera emateko, Goi Eskola Politeknikora gerturatu gara ikasturte akademikoaren hasiera ekitaldira. Hainbat agintarik hartu dute parte ekitaldian. Besteak beste, Inigo Urkullu lehendakariak eta Kristina Uriarte hezkuntza sailburuak. Horrez gain, Jon Aurrekoetxea irakasleak karbono zuntzezko konpositen inguruko hitzaldia eskaini du. Etorkizuna eta lilura sortzen duten karbono zuntzezko konpositetan, ez? Bizikletan, tenis raketatan, daulako aplikazioetan erabiltzaile materialetan. Horren inguruko hausnarketa bat izan da, gutxienez bi osagaiz osatutako materiale bat, non batzu dira zuntza, karbonozkoa dira, eta horreka polimero bat dela forma ematen diona guzti horri, eta horietxe dira karbono zuntzezko konpositeak. Unibertsitatearen aurtengo erronken artean, nazioartekotze prozesua saritu dira batez ere. MEI, Mondragon Educación Internacional eta Indiako, Txinako eta Amsterdameko ekintzailetza zentroak azpimarratuz. Orain arte Mexikon eta Kolonbian dauzkagu proiektuak eta aurten Saudi Arabian beste 4 ikastetxe kudeatuko ditu MEI. Gastronomia fakultateak aurten bere lehen promozioa bukatzen ikusiko du, 400 ikasletik gora dauzkagu bertan matrikulatuta. Baita, juntzan urtean Goi Eskola Politeknikoak martxan jarri zituen 3 ingenieritza berri, eta horiek garatzen jarraitzea, onlinea bera, azken urteetan bultzada garrantzitsua eman diogu. Aurten jada 9 egokitzapen ikastaro eskaini dira, 2 gradu oso online, eta gero ikastaro laburrak gero eta ugariagoak dira. Josu Zabalak aurtengo abenduan utziko du errektore kargua, eta ikasturte hasierako hitzaldian bere agurra aurreratu du. Bixente H. izango da erreleboa hartuko diona. Hemen oso gustuare honez, lan asko egin behar izan dugu, baina baita ere oso harro nago hemen lortu ditugun gauzagatik. Ohore handia izango da urtarriletik aurrera Mondragon Unibertsitateko errektoren kargua hartzea. Misioa mantenduko dugu, hori da gizartea eraldatzea, eta beti erabili ditugun tresnarekin, hau da gazteen formakuntza, ezagutza sortu eta ezagutza hori transferitzea. Nire aldetik, azkenengo 8 urtetan Mondragon Unibertsitatean egindako lana eskertu nahi diote Josu Zabalari, bultzada politia Muntzabelako Unibertsitateari. Administrazioarekin, erakundekin eta enpresekin lankidetza jarraitzeko konpromiso argia dugula berretzi nahi dut. Konpromiso honekin Mondragon Unibertsitateak gura dau izatea eragile aktibo bat, denon artean gure gizartea eta gure enpresen lehiakortasuna hobetzeko.